Jarraian, jQuery-en egindako adibide batzuk ikusiko ditugu. Adibide hauek jsfidel.net-en utzi dizkizuet. Hasieran komentatuko ditugu hiruzpalau. Baina nire gomendioa da zuen kabuz denak aztertzea, bai? Dexente utzi dizkizuet, baina oso errezak dira ulertzeko. Beti ikusiko duzu jQuery-en egindako adibide txiki bat, eta bakoitzean soilik gauza bat azaltzen da. Vale. Orduan, esan bezala, ba, ikusiko ditugu hemen batzuk, ba, martxa hartzeko. Adibidez, lehenengo hau, hemen izango duzu HTML zatia, hemen jQuery kargatu nahi dugula esan dugu, eta hemen izango dugu JavaScripten egindako kodea, beraz, berez jQuery erabiliz, eta hemen emaitza ikusiko ditugu, bai? Orduan, adibidez, lehenengo kasuan, prestatu dugu botoi bat, test button identifikatzailearekin, eta azpian geruza edo kapa bat, bi paragrafoekin, eta geruza horren kanpoan, ba, beste bi paragrafo. Eta gure jQuery-n segin dugu, ba, dokumentua prest dagoenean, jQuery aplikatzeko, ba, hautatu test botoia, eta gertara kudeatzaile bat esleitu. Zer egingo du? Ba, klik egiterakoan, egingo duguna izango da. Paragrafo guztiak hautatu, hau, eta hau, eta hau, eta hau, eta aplikatu CSS bat. Zer egiten dugu CSS horretan? Ba, paragrafoen atzeko aldeko kolorea gorriz jartzen dugu. Vale. Beste adibide bat hautatzaileekin izango litzateke hau, osantzekoa, baina hemen klik egiterakoan botoian esaten duguna da hautatu div edo geruzak. Soilik hau dugunez, ba, hemen dagoen div hori hautatuko dugu eta gorriz ba, margotuko dugu. Vale. Apur bat konplexuagoak diren adibideak. Adibidez, hemen, ba hemen ikusiko dugu jQuery-n hainbat elementu aldi berean hautatu daitezkela. Adibidez, hemen esaten duguna da div guztiak, soilik hau dugunez ba hau, strong etiketak, hau, hau, hau eta hau, eta test button botoia bera. Bai? Hoiekin zer egin behar dugu, ba, atzeko aldeko kolorea gorriz jarri. Zuten, div, strong, strong, eta botoia bera. Hau, lerro bakar baten egitea, ba, interesgarria da. Beste bat, hamalau garrena. Hemen hau berezia da, hautatzaile berezia da, izartxoak esan nahi duena da, dena hautatu. Ordan, klik egiterakoan, dena gorriz jarriko dugu. Eta bukatzeko, bi adibide gehiago. Hemen zerbait berezia egin dugu, HTML kodea apur bat konplexuagoa da. Hemen ditugu hainbat kapa, bat abestearen barruan eta abar. Horren daukagu pertsona bat, bere azpian bere ume bat, bere azpian umearen umea, eta azkenik ba, umearen umea. Eta gero aparte, ba, maila berean, lehenengo umearen maila berean, ba, beste ume bat, eta hirugarren ume bat. Hala, hemen egiten duguna da, hautatu, klik egiterakoan test botoian, hautatu lehenengo pertsona, alegia hau, eta horren barruan dauden div hauek. Bai? Div hauek. Eta hoiei border, ertz gorri bat jarri. Vale? Ordan ikusten, hau da hautaketa pertsonalizatua, bai, ze da lehenengo filtratu dugu, ba, lehenengo pertsona eta horren barruan, zuriunea eta div, ez dugu jarri hemen koma, lehen bezala, vale? Ez dugu hori egin, egin duguna izan da zuriune bat jarri, orduan esan dugu lehenengo pertsonaren barruan dagoen dauden div guztiak, bai, eta soilik hoiek, hoietan
ertz gorri bat jarri. Adibidez, hemen ez dugu jarri ertz gorririk, ze ez dago lehenengo pertsonaren barruan bai dagoela, baina ez dago gero div baten barruan. Eta beste adibide hauek, esan bezala, komentatzen dizuet hautatzea eta aztertzea, eta zerbait zalantzaren bat baldin bakazue, gogoratu foroetan egongo garela. Orduan, galdetu lasai asko. Sorte on, ariketekin.